Bueno, arratsalde guztioi eta mi esker etortzagatik. Jo Mikel Pelaez naiz, Gipuzkoako batzar nagusietarako hautagaia, Oriako barrutitik. Nirekin daude Zumarraga eta Aurretxuko Ezker Batuaren hautagaiak, denak gazteak, uste duzu bezala, baina esperientzia handia dutenak, mugimenduen eta ezkerreko baloren eta giza eskubideen defentsan. Xabier Sánchez, Zumarragako Ezker Batuko zerrendaburua da, Gazte Komunisteko partaidea, Herritarren mugimendu ezberdinetan ezkerreko politiken defentsan ibilbide badu Xabierrek. Berarekin batera, Zumarragako zerrendan Unai Orbegozo dago, gizarte lana ikasten ari da, eta bestalde, Toño Cuñado hirugarrena eta lan eskubideen defentsan esperientzia badu mugimendu sindikalean parte hartuz. Urritxori dagokienez, Ander Pérez izango da Ezker Batuaren zerrendaburua, ingurumen zientzien ikasle honek ingurumen defentsan egindako lana azpimagarria da. Ezker Batuako Urretxuko zerrendan dago ere Koldo Agirre ikaslea, Gazte Komunistako partaidea, besteak beste. Jose Andres Martínez eta Perinier Romero ere Ezkerreko baloren defendatzaileak Ezker Batuako Urretxuko zerrendan ere parte dira. Ezker Batua Berdeak, taldeko hautagaiak osatzen ditugun lagunok, federalista den Euskal Ezkerraren erreferente bakarra gara. PSE, EAJ eta PP alderdiek, langileen aurka egiten ari diren erasoi aurre egiteko, bestelako politika egin daitekeela defendatzen dugunak. Hain zuzen ere, beste politika bat egin nahi dugu, aberastasunaren banaketa, bidezkoagoa lortzeko eta aberatsak gehiago ordaintzeko, zerbitzu publikoen zalantzak ez jartzeko. Inguru giroa herritarren osasun eta ongizatean zuzenki erlazionaturiko faktorea da, eta bizilagunen bizi kalitatea betzearen inguru giroan kaltegarriak diren konposatuen kontrolen zehaztasuna bultzatuko dugu lehendabizi, baina ez da arituko garen alor bakarra izango. Energia eta balia bideen ustiapen optimoan oinarritutako politika bultzatuko dugu. Eraikuntza publikoetan lehenik, herritarren kontzientziatzeorako adibide gisa. Modu berean, energia berriztagarrien sistemak ipiniko ditugu eraikuntza publikoetan. Bestalde, dauden baso autoktonoak babestuko ditugu, eta alde neurrian, hauen berreskurapenean arituko gara, udalerrietako dibertsitate biologikoaren eta aberastasun naturalaren adierazgarriak baitira. Eta orain... Zerbatu abertaketik, biudaren arteko kooperazio lanak bultzatuko ditugu. Dauden kontseiluak indartuz eta behar diren beste hainbat sortuz. Horrela, trafiko eta urbanistika sailak herritarren behar duten politika egoki eta eragileak jasoko dute, baita gauzatu nahi ditugun proiektu soluzioak ere. Ezin dugu akoratu Zumarraga eta Aurretxuk biek herri nukleo bakarra osatzen dutela, eta asko direla bi udalen arteko indarrak batuz aurrera atera daitezken planak, beste modu batera garesti eta konplexuak izango direnak. Ezker Batua Berdeaken bategitea sortzen duen indarraren alde gaude. Ordaintzen ari garen baino gure erduz sortu ez den krisiaren aurrean langileen bategitaren alde. Guk ez dugu dekretazoan sinisten. Ez dugu sinisten gastu sozialen murrizketak egoeranetatik aterako gaituenik. Ez da ere langileak kalera hartzearen kostuaren murrizketak zerbaitetan mesede egingo digunik. Zatzen saiatzen ari diren ezker politika berritasunaren eta aurrera bidaren parametroetatik urrun dago. Horregatik, gaude hemen gaur. Urretxu Zumarragako biztanleen gatik ardura hartzen duen aukera izateko. Bi kandidatura Gazte, Berritu eta gaur egungo klase politikoak behar dituen ideia berriak dituztenak aurkezten ditugu. Maiatzaren 22an, gure herrien etorkizuna kolokan izango da eta Ezker Batuak Berdeak zuen iradokizunak entzun eta maneiatu nahi ditugu. Herritarron parte hartzea, hauteskunde eta aparte ere beharrezkoa da. Modu honetan, administrazioak herritarren beharrak modu eragile batez landu ahal izateko. Urretxu eta Zumarragako zinegotziekin kontaktu zuzena dituzten auzotarrez osatutako elkarteak bultzatuko ditugu. Herritarren hitza Urretxu eta Zumarragako botere exekutibora iristen dela ziurtatzeko. Bukatzeko, jakinarazten dizuegu gaur lanean osasuna eta segurtasun internazionalen eguna dela, Día Internacional de la Salud y de la Seguridad en el Trabajo, y eso, queremos dejar claro que una vez más estamos del lado de los trabajadores para apoyar en su sufrimiento,
accidentes laborales y en otros temas como la precariedad laboral, etcétera.